Zauritutakoak, Nafarroako historia hurbileko hainbat unetan, Espainiar Estatuaren segurtasun indarren edota talde parapolizialen indarkeria eure azalean bizi izan dugunon testigantza bizia gara. Heriotzak, desagerpenak, torturak, indarkeria poliziala, gerra zikina, zuzenean ezagutu eta pairatu dugun edo zuzenean sufritutakoen senideak gara. Egiari zor eta Nafarroako torturatuen sarearen izenean egiten dugu agerraldi hau. Eta hurrengo irakurketa publiko egin nahi dugu. Nafarroako testuinguru politiko ezberdinen baitan asko izan dira azken 60 urteetan hildako pertsonak, gehiegi. Gure geografian zehar, izaera desberdineko indarkeriak bizi izan dira, oinaze eta sufrimendu kopuru izugarriak sortu dituztenak. Urtarrilean, 2019 foru legea martxan jarri zuen Nafarroako gobernuak. Eskuin muturreko edo funtzionario publikoek eragindako motivazio politikoko indarkeriaren biktimak aitortzea eta erreparatzea helburu duen foru legea. Gure datuen araberan, zentzu honetan eragindako indarkeriaren baitan, 50 hildako baino gehiago, bortxazko desagertzeak barne. 1068 tortura kasu, 240 zauritu inguru eta 174 ondasun erasutu daude Nafarro garaian. Jakinarren abian jarri dugun datu bilketa aurrera egingo duen neurrian zenbaki zerrenda mingarri hori luzeagoa izango dela. Izan ere, orain arte, ukatu eta izkutatu nahi izan duten errealitate baten aurrean gaude. Eta lege honek itzaletik argira ateratzeko balio dezan espero dugu. Gaur agerian jarri dugun sufrikarioaren argazkia aitortua izate eta pasatzeko lege tresna baliogarria izan dadin nahiko genuke. Badakigu hala ere, ez dela erraza izanen, asko dugula egiteko oraindik. 2019 foru legea muga handiak dituen lege tresna baita. Egia hori esartzeko eta hain beharrezkoa den erreparazio hori emateko. Baina bide hori egiten hasteko baliagarria izan daitekeelakoan gaude. Eta orain arte isilarazia, ukatua edota jazartuak izatera ere iritsi diren Espainiar Estatuak eta eskuin muturreko talde eragindako biktimak ikustarazteko, aitortzeko edota haien mina osatzen hasteko mugarri bat izan daitekeela uste dugu. Horregatik, lege honen baitako biktima aitortuak izateko eskaereak bideratzeko pausoa emango dugula publiko egin nahi dugu. Polizia indarkeria jasan duten pertsonak, indar polizialekin izandako liskarren ondorioz hildakoak, salbuespenezko espetxe politikaren ondorioz bizitza galdu dutenak, errepide kontroletan eraildakoak, eskuin muturraren erasoa jasan dituztenak, gerra zikinean erabili zituzten sigla ugarietako edozeinek eraildakoak, segurtasun indarrek torturatutako pertsonak, balaz edo poliziek jaurtitako pilota gomen ondorioz zauritutakoak eta bat luze bat. Egiari zor fundaziotik eta Nafarroako torturatuen saretik, pertsona hauen guztien eskubideen defentsan lan egin nahi dugu gure herrialdean. Eta ondoan izango gaituzuela adirazi nahi dugu ere. Edozen laguntza eskaintzeko prest gaude, bide hau gurekin batera egiteko jauzia ematen duzuen hori. Aholkulari txarranak egiteko, eskaerak egiteko orduan edozen zalantza argitzeko, zuen kezkak entzuteko, babesteko edota elkar zaintzeko. Aitortza, erreparazioa eta bizitako ezer ez dela berriro errepikatuko bermatzea da gure eskaintza eta eskakizuna. Egia oso ezagutzeko eskubidea, alegia. Nafar gizarte osoak merezi duen eskubidea, azken mende erdian gertatukoaren memoria inklusiboa eta ez baztertzailea behar duelako gure herrialdea. Biktima guztiak aintzat hartuko dituena, kontakizun guztiak balioan jarriko dituena, inongo diskriminazio eta asimetriari gabe, bizikidetza demokratikorako oinarriak ezarri ahal izateko modu honetan.
Uste dugu ezinbestekoa dela aukera hau pasatzen ez ustea, Nafarroan jasandako giza eskubideen urraketak justizialki aitortzeko. Badakigu urrats pertsonala dela, banakakoa, baina badakigu, era berean, urrats individual horien baturak, aitorpen ofizialen baturak, balio handiko erradiografia eskaintzen duela kolektiboki. Memoriaren eremuan duen eraginagatik, gertatukoaren kontakizunean eta bizi dugun gatazkaren izaera politikoa bistaratzen duelako. Amaitzeko, gaur hemen presente dagoen Zabalza familiari gure elkartasuna eta gure babes osoa bidali nahi diogu jasotako albisteen ondoren sentitzen den amorruaren aurrean. Izan ere, Espainiar Barne Ministroak Guardia Zibil baten azken mailara igotzea bultzatu du. Norena eta torturaren eraginez hildako Mikelen kasuari lotutako Guardia Zibila batena. Ascenso hauek ez diote laguntzen biktimen eskubideei, ezta bizikidetza demokratikoari ere. Are gehiago, aurrez aurre talka egiten dutela esan dezakegu. Horregatik, indar handiago azpimarratu nahi dugu arrazoia bat gehiago dugula estatuko indarkeriaren biktimak aitortzeko, erreparatzeko eta berriz ez errepikatzeko bermeak errealitate izan daitezen. Eskerrik asko. Las personas aquí reunidas somos el testimonio vivo de quienes hemos sufrido la violencia de las fuerzas de seguridad del Estado o de grupos de extrema derecha en diferentes momentos de la historia reciente de Navarra. Muertes, desapariciones, torturas, violencia policial, guerra sucia, violencia que hemos conocido y sufrido directamente o a través de nuestros familiares. Hacemos esta comparecencia en nombre de Guía Visor y de la Red de Personas Torturadas en Navarra y queremos hacer pública la siguiente lectura. Dentro de los diferentes contextos políticos de Navarra han sido muchas las personas fallecidas en los últimos 60 años, demasiadas. A lo largo de nuestra geografía se ha vivido violencias de naturaleza diversa que han generado enorme dolor y sufrimiento. En enero, el Gobierno de Navarra puso en marcha la Ley Foral 16/2019, una ley que busca reconocer y reparar a las víctimas por actos de motivación política provocados por grupos de extrema derecha o funcionarios públicos. Según nuestros datos, en relación a la violencia ejercida en este sentido, son por lo menos medio centenar las víctimas mortales provocadas, incluidas. Sabemos que es un paso personal, individual, pero también sabemos que la suma de esos pasos individuales y la suma de los reconocimientos oficiales puede ofrecer colectivamente una radiografía de gran valor, por su influencia en el ámbito de la memoria, en el relato de lo ocurrido y porque visualiza el carácter político del conflicto que vivimos. Para finalizar, queremos enviar a la familia Zabalza, aquí presente, nuestra solidaridad y todo nuestro apoyo ante la impotencia que sabemos se siente tras las noticias recibidas, en las que el propio ministro del Interior asciende a lo más alto de la cúpula de la Guardia Civil a uno de los implicados directamente en la muerte por torturas de Mikel. Estas condecoraciones no ayudan en los derechos de las víctimas ni en la convivencia democrática. Es más, chocan frontalmente con estos dos principios. Por eso mismo queremos remarcar con más fuerza, si cabe, que tenemos una razón más para que el reconocimiento, la reparación y las garantías